González. Irujo eta Gonzálezen artekoak partida eroak, irekiak, gora beratsuak, erritmo handikoak izaten dira gaurko hau ere bai, eta emozioa saltzeko lain. Ateratu azkaindarrak. Jaso Irujo. Gonzálezen bolea, luze. Irujo. Ireki. Eraman Irujo. Eskuinez, bildu. Jaso Juanek, apur bat irekiz. Ezker bolea ona. Sebastian, orain ere agintzen ari da. Eta hortxe lortu du 21 garrena. 21 eta 18. Garaipena. Lehenbiziko txapela eskuan du Sebastianek. Baina 22 behar dira, ez 21. Irujok beste etenaldi bat eskatu du. Azkena hortik aurrera besterik eskatzekotan 21 beharko luke. Araudiak beste 6. etenaldi bat albidetzen du, baldin eta partida 21 berdinduz gero. Gainerantzean eskalitzaken etenaldi denak, atsedenaldi guztiak eskatu ditu Iberoarrak. 10 eta 2 aurretik izan dugu eta orain 21 eta 18 atzetik. 19 eta 8ko partziala erakusten du horrek. Lehen zatian ez dio ezertarako aukerarik eman Irujok, sakearen jabezela asko jokatu du, baina orain azkaindarra nagusitzen ari da. Nagusitzen era gainea, hor peloteon nagusitasun garbi izan dik, eta gero gainea miliken eta tantoa bukatzen, eta Irujo gainea aukerak izan ditu nire, ez da nagusitu etziok eman velozidadeik, etzio milikin, eta alde hartu dik, saken asko asmoatulako, asko sakatulako, eta sake huelta aurreneko tantoetan ondo aprobetxatulako. Milaka dira. Lapurdi, Baxenafar eta Xiberotik gure pilota emankizunak segitzen dituztenak. Astea joan eta astea etorri. Ostiral gauero, igande arratsaldero hor egoten direnak, begirik kendu ere egin gabe. Beren pilotariekin batzuetan gozatuz, besteetan sufrituz, baina beti ere pilota ikusi nahi eta buruz buru iparraldera lehenbiziko txapela eramateko aukera oraintxe dute Gonzálezen eskutik. Lapurtarraren azken sakea izan da. Irujok larri baina eraman, ordu aukera Juanek, ez du behar beste ireki. Jaso, González nora doa, barruan da Ormalizko hori. Bildu Juanek, eskuinez ongi González, Jaso Juanek. Sebastianen Ormabikoa barruan, Irujo, gurutzatu. Luze Sebastianek. Eskuinez, bildu, Juan. Kanpora joan zaio, lehenbiziko aldiz. Sebastian González txapeldun. Merezitako txapela hasiera zailaren ondoren gehiago izan delako. Bebetik hasi eta txapela eskuratu du. 2009 urte honetan 3 txapelak bereak izateko ez du askorik falta izan. Bigarren aldiz hori lortzeko ez du askorik falta izan. Irujok, baina txapelak ies egin dio. Koldo ez dakit non zauden, harrapatzen duzunean aurrera. Zoriona, Sebastian. Eik asko. Bueno, nahiz da gaizki hasi, ondo bukatu eta horrek balio du. Bai. Ikustut partida bat oita bira dela. Eta nahiz joan oso azkar hasi den, bueltamen partioa dit, azkenean baso dituta oita bira iritsi. Zurretu asko gainera, ematen zuen Juan geldi ezina zela, baina asmatu duzu gelditzen. Botera bat asko zobeto horitu zara bera baino. Bai, nik ustut hasieran esan duten bezala. Izugarrizko ritmoa eman dola berak. Eta gero oso zaila da bere jokoari kontra ematea, baina azkeran saiatu naiz jokoa luzatzea, botez eta aguantatzea eta azkenan kanbiatu pixkat jokoa eta aldateri da.
orain igertzen dira trinketean ikasitakoak eta eskerparetan ikasitakoak denak batera jarri ezkero ze pilotari ateratzen den. Josuz, eskrik asko hori balin bada, eskrik asko. Baina nik uste dut, betxu, hemen da gauz bat, lana eta begiro lana, eta nik uste niri konstatu zaitela finalutara iristea, eta azkenan gehiena hau irabaztea gaur da gauza izugarria. Iparraldeko buruz-buruko lehendabiziko txapela zuk lortu duzu. Nik uste dut ez dela deus ez, zurkin eratzen izan dira txapeldunak, Pampi, buso handi bat, lagundu pila bat, Sala, eta nik uste dut orain nire, ordu nik uste dut seinale hona era iparraldean ere badila pelotari honak, eta aiga demonstratzen urtekin lan egin ez gauz hemen gaudela. Norentzako da bereziki txapelau? Nola? Norentzako da bereziki txapelau? Nire burasoak, zenta lan asko egin dutenetarako, lagundu jaten guztiak, pentsatzen dute, albiz gaur den Ramuntxo, nirekin entratzen diren guztiak, Pampi, Trentxe, lagundu jaten guztiak, total, musa handi bat, eta horiendako ere da txapelau. Ezkerrik asko, Sebas, asko gozatu. Bai. Norberto Trantxere aipatu du azken eskaintza nagusi horretan, Sebastian Gonzalezek ezkerparetara ekarri zuen pilotaria igantziarra. Zepoza Norbertorentzat ere, eta badakinik beste bat ere asko poztu izango dela, hemen pankarta bat bada, Aitxatxo txapeldun bai dioena, eta bai, Aitxatxo txapeldun da. Erretiratzeko ere aze jantzia eman dion bere palmaresari Josan, lehenbiziko finala eta buruz buru iparralderako lehen txapela Gonzalezek. Bai, ikeragarri izan dek, eta merezita gaina atzeneko urtetan horri biliek, frontoi guztine, lau hobenetan, eta horri biltze bali maiz beti izaten dek aukera arriskua, eta arriskue txapeldun ateatzeko, eta hori pasatzeko, urteatzu bazen maizkik. Bai frontoi guztine, lau honetan sartuz, eta urten berriz lau honetan sartuz, eta finalen, eta merezita irazi gaina, hasieran Irujok sakei esker eta errematei esker hor zulo handi iriki, baina ez tiketxi, lanen zaitudik, gehiago eman zio, botea eraban agusitudik, eta geho bukatzeko garaien errez da ondo bukatudik, eta atzenen merezita izan dek txapeldun. Irujo ere harrapatu nahi dugu, aserra bizian sartu da aldageletara, baina pixka bat lasaitu ezain azkar saiatuko gara harrapatzen. Sebastian González pozaren pozez gaur gustora ospatzeko moduan izango da, baina ospakizunak kontrolatua beharko du, izan ere etzidamu ostiral gauean Miarritzen jokatu beharko du, pozik joango da, nola ez, Miarritzeko plaza berrira. Azkaindarra gustora daude Xabier, eta nola ez, auzapeza edo alkatea, zorionak. Gustora ez da, herritarrak irabazita. Bada, agon gustorat, bi pilotaria handi ikusitu, menan atxematen dut egun Sebastian konzentratu egon dela partidan. Eta iguro antzina malitzele, pixkaten erbatu da iguro memento batean, eta baliatu zaio Gonzalezi. Hau ospatu beharra dago? Ba, ospatuko dugu gozoan. Menan, erran behar nuke agon partida finala edera izatu dela, zenta bi pilotariak askiun gaitu baiti pilotan. Eta horre iten dutela gure pilotari. Eskerrik asko. Esker. Azkaingo hau zapeza, pozez xoraturik. Datorren ostiralean gogoratu Sebastian González Aritz Beginoren aurka Miarritzeko plaza berri pilotalekuan, eta Euskal Telebistak eskainiko dizue Miarritzeko partida. Sari banaketari ekitera doaz.